Kaixo, gusak anati gatoz, etxarri arbizuta uartetik, eta gaur herrikirolak egingo ditugu. Bueno, guk egiten ditugu kombinadak, eta egiten ditugu koskolak, txingak, zakua eta korrika. Eta horrekin etorri gara oso indartxu eta irabazteko asmoarekin. Gure aurkariak Antxoain, Berriozar eta Igantzi dira, eta oso indartxu heldu dira. Guk entrenatzen dugu ikasturtean zehar, eta gu finalera iritsi ginenez, pues hemen gaude berriro. Eta hau da la revancha deitzen dena. Ba, hori da dena eta eskerrik asko. Bueno, ba, normalean bi generoak nazten gara, baina aurten oso pozik gaude gure taldearekin, denak neska garelako. Batzuk ez zuten etorri eta denak neska gara eta pues oso pozik gaude. Ba, horrek esan nahi du taldeak mistoak zirela, baina ezin zuten eta neskak gara denak. Eta ere hurrengo urte batean ere alda tokatu mutila guztiak eta aurte neskak. Aupan Ramari Estola! Mendialdeatik gatoz eta Berriozarkoak gara. Eta 11 urte ditugu. Gu herrikirolak egitera etorri gara eta pues disfrutatzera. Bueno, hablo. Ba, herrikirolak gustatzen zaizkigu neskak eta mutilak alirelako elkartu eta deporte oso divertigarria delako. A ver, pues gu antolatu gara, pues horrela. A ver, lehenengo bera, lokotxak egingo ditu, gero ni txingak, ondoren, bera ziko da zakuarekin, gero eta beste bi, eta gero hasiko da pertsona bat korrika egiten. Aupa Berriozar! Kaixo, guk Antxoaindik gatoz eta sei lagun etorri gara. Nik txingak egingo ditut eta iruzako egongo dira, korrika, eta lokotxa egiten duen egiteko bat egongo da. Nik Antxoaingoa naiz eta urtean zehar entrenatu dut. Ba, nik ere bai Antxoaingoa naiz eta urtean zehar entrenatu dugu guztiok eta nik saku egingo dut. Nik saku egingo dut, 11 urte ditut, hau du 11, bera 12, bera 13, bera 10 eta Asier 11 ere. Eta jazta. Aupa Antxoain! Hola, egunon, Larraitz izena dut, eta Igantzitik heldu gara Iruñiko San Fermintan herrikirolak egitera. Ahi gara egiten guain herrikirolak, eta dire koizkorrak bilu, gero txingak, gero zako eta laster, eta hola iru ronda. Nik egingo dut zakoa, eta nire helburua da ongi pasatzi hemen. Zan izan behar dut? Urtean zehar entrenatzen zareten. Ba, ze, iru entrenamiento bola bakarra. Nik imar dut txinga eta pues, torna ez ongi pasatzea eta pues, indugu entrenamiento pues, errikirol bat ondotik.
Ez lengo. Naiz gaizka, jo bedatzi urte, eta nire lana da zakukin bueltat ematia. Bop! Eta, pues, hau da guk iten duguna pues, igandetan, eta gaur ginen duguna hemen. Aupa igantzi! Hola, bueno, bien, pues, bigarren lotea moztuko duen heldu da, bere izena Jacinto Etxekolanea. Laugarren lotea moztuko duen kirolaria, Uarte Arakildik, heldu da baita ere, bere izena Iker Gorriti. Hiruritatik berriz, heldu zaigu bosgarren lotea moztuko. Seigarren aizkolaria, El Espinardi Segoviatik, heldu da, bere izena Emilio García. Emilio García, aizkolari que cortará el sexto lote. Y viene desde el Espinar, Segovia. Nafarroako kadete mailako azana txapelketan ariko diren kirolariak, berriz, Mane Saralegi eta Oier Goñi, Arases taldekoak. Participantes en el campeonato Navarro de Tronza Cadete, en el lote número 1, Mane Saralegi y Oier Goñi. Bigarren lote abakiko duten kirolariak, Andramari taldekoak dira, Pello Altzelai eta Adur Lizarraga. Atera itezela plazara. Hirugarren lotea moztuko duten kirolariak, Andramarikoa baita ere, Urtzi Galartza eta Oñatz Carreño. Laugarren lotea ebatiko duten kirolariak, Inar Olabide eta Adur Irigoien. Eta bosgarren lotean arituko diren kirolariak Iraitz. Proba konbinatuan berriz, lau talde ariko dira, 4 equipos participarán en la prueba combinada en la categoría alevín, eta hauek dira. Igantzi, Uer Kirol Federazioko epaileak, Esti Gaztearena, Urko Gaztearena, Urtzi Loiarte, Angel Tellechea eta Felix de Miguel. Txalo handi bat guztiei. Los jueces de la Federación Navarra de Kirola, Esti Gaztearena, Urko Gaztearena, Urtzi Loiarte, Ángel de Leche y Félix de Miguel. Amplia participación la de hoy y comenzará la prueba de hoy con la prueba combinada en la modalidad de alevines. Prueba de Ospatu Golte. Txalo handi bat eta bakoitza bere lekura. Francia. Kirolariak. Y ahí comienza la prueba de los zakularis. Zakulari en proba.
tasun handia egia esan. Itzulia sartu dira dagoeneko. Tercera y última tanda para los equipos. Registroa. Los mejores de distintos tiempos. Venga, Erikirola, que sale o opciones. Erikirola,
pertenece a la categoría de corte de troncos o hacha, campeonato que organiza la Federación Navarra de Kirola. Eta Mark Dutch. Hariko dira eta ondoren beste hiru konsekora honenak finala jokatzeko eskubidea izanen dute abuztuaren 17an eskuran. Jacinto Etxeko Lanea berriz behintza labaiengoa da, aizkolari veteranoa eta eskarmentu haundikoa. Mark Dutxe berriz 48 urte ditu, berez Kataluniakoa da, baina aspalditxo honetan hemen bizira irubitan. Bertako kirolari heldu dio eta hortxe ari da, gogotsu. Paola es de Anoz y tiene 35 años. Pensamos que esta es su tercera participación en la eliminatoria del Campeonato Navarro de Escolaris de tercera categoría. Marc Dutx es catalán de origen, tiene 48 años y está afincado desde hace bastantes años en Irurita. Le han gustado nuestros deportes y ahí está, dándolo todo. Jacinto Etxeko Lanea es de Beitza Larraien, veterano aizkolari. Jacinto ya. Amaitu du bere lehenengo enborra eta orain beste kanardiko bat ebaki beharko du. Kanardikoak metro bat eta 25 zentimetroko gerri buelta du. Están cortando
troncos de haya de la medida del canaérdico, es decir, una circunferencia de 1 metro y 25 centímetros. Etxekolanea, izkolaria, ja, enborraren bigarren erdia egiten ari da, lanak nahiko. Eneko gero ez du asko falta, azken golpeetan ari da, Anozko aizkolaria. Eneko Pagola, también recordamos que los 5 mejores tiempos disputarán la final. La final del Campeonato Navarro de Aizkolaris de tercera categoría. Hortxe amaitu du, txalo handi bat, Eneko Pagolari. Ere bigarren enborrean ari da bigarren zatia egiten. Iruritan bizi da, berez Kataluniatik etorria, eta gustoko ditu gure kirolak. Hortxe ari da bere bigarren enborra bukatzen. Amaitzeko, Eneko Pagola, berriz, 9 minuto eta 48 segundu. Denen denbora ikusi beharko da, zailkapena zein izan den zehazteko. Venga, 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 venga
Antolatzen duen proba kombinatuen txapelketan aritzen dira kirolari hauek, urte guztian zehar prestatzen dira eta segurenik ere maila oso polita emango dute. Los deportistas están acompañados de sus técnicos, están dando indicaciones, los van animando para terminar este trabajo. Gracias.
cabeza del equipo Altramari, formada por Peyo Alcalá y Anur Rizarraga, está en la cabeza de la prueba, sería la mitad del trabajo. Ahí siguen trabajando, el resto también ahí están dándolo todo. ¡Ánimo! Ya llevan 2, 4 y 6. Bueno, serán 10, antes serán 6, ahora 10. ¡Vale, vamos, vale! Egin dituzte bigote gehienak, eta hortxe torzigaren ebaketa egin dute probaren buruan dagoen bigoteak. Eta lan ikaina ari dira egiten guztiak ere. Lan bikaina egin dute. Hortxe basaburuak ere amaitu du. Lanak amaitzeko. Irigoienek. Arases taldeko kirolariak Manes Saralegi eta Oier Goñi dira. Eta Iñigo Aritzako kirolariak Inar Rodabide eta Adur Irigoien. Lanak amaitzen. Andramari taldeko bikotea Urtsi Labartzak eta Oñat Carreñok osatzen dute, eta hortxe dira
lanak amaitzen. Animo! Azken ebaketa. Zala hondi bat! Oso ongi! Erregistro bikainak egin dituzte horritin aita semeak, uarte Arakildik etorri dira, eta bestetik Emilio Garzia, kasu honetan Segoviako elezkeniarretik heldu den kirolaria. Los deportistas de Uarte Arakil, casualidades de la vida, padre e hijo, y que... No están preparados todavía los jueces para iniciar la prueba. Emilio García, Iker Gorriti, Jaime Gorriti, ¡ánimo! Eta Emilio ere eta Jaime ere. Hirurak ari dira enborraren bigarren zatian. Ánimo. Recordamos que los cinco más rápidos en la eliminatoria de hoy disputarán la final en Ezkurra el 17 de agosto. Botatzen. También este primer tronco, queda un canardico más. ¡Ánimo! Horche dugu Jaime ere. ¡Horche!
Aurreratzen. Eta badirudi txanda honetan aurrekoa baino erregistro hobeak egin behar dituztela. Ikerrek, Emiliok ere lanak asko aurreratu ditu, ean orden azkarrena. No sabemos quién será el primero en cortar el segundo tronco, si Iker o Emilio. Emilio o Iker, ¡ánimo! Parece que van a la par. ¡Emilio! Emilio García viene desde el Espinar, Segovia. Ikusteko ea nor izan diren finalera saikatu diren kirolariak.
eta aki. Manion bide zai. Bai. Bine jartzen. Da, tenemos un poco de la presentación. Espera, vamos a poner. Ah, hostia. Mi va llega ahora, Mi nieta bestia uchi. Hostia. Ah. Pensa tú, Jarraian esango ditugu denbora 7 minutu eta 29 segundoko erregistroarekin. Bigarren sailkatua Iker Gorriti izan da, bere denbora 8.6. sailkatua Mark Dutch, berak 13 minutu eta 35 segundo behar izan ditu. Comentábamos la clasificación de la eliminatoria del campeonato de tercera. Kirolariak hurbildu daitezela mesedez taldeko argazki bat ateratzeko. Sarien banaketari ekingo postua lortu dute Nafarroko kadete mailako Arpana txapelketan. Txala handi bat. Bigarren sailkatuak txapelketa honetan, segundos clasificados en el campeonato, Iraitz Iturralde eta Jon Irigoien. Kirol Federazioaren partetik eman die saria eta txapeldunak Nafarroako kadete mailako Alpana txapelketan pareja que ha obtenido la txapela del Campeonato Navarro de Tronza en la categoría kadete Pello Altzelai eta Adur Lizarraga. Txala hondi bat. Bueno, hauxe izan da gaurko goizak eman duena, gogoratzen dugu bihar gehiago. Bai. Bueno, zorionak mutilak, kadete mailako Trontzako txapeldunak izan zeate gaur plazan. Nola ikusi ez zuen burua? Ba, asko entrenatu dugu. Alere bero honekin zaila izan da garaipena lortzea. Eta oso zaila izan da, besteak oso fuerte zeuden eta eskerrik asko etortzaetik ikustera. Bueno, mutilak, kadete mailako Trontzako bigarren txapeldunak izan zeate gaur, nola ikusi dezu zuen burua plazan? Bueno, uste baino be, etxean itik nun gutio, ara, bueno, konten. Bai. Zungi haitu gara aste bat entrenatzen bakarrik, zoa, hasieran haitu hartzen bertze bat, baina azken momentuen haitu nez ni, eta poso bai, ez da. Bai, ni ez Iraitz Iturralde, batut 14 urte eta bizien zozaian. Ni naiz Jon Irigoien eta dut 14 urte, eta bizien izan izen. Eta zer dala eta animatu zeate gaur hemen parte hartzera, o ze bultatu zaituzte, eta helburua zein zan? Bueno, itzen ginen hoi Nafarroko kombinadan, eta, bueno, segitzeko pixket, urren urteko. Bai, urren urteko entrenatzeko, eta eta erkusi zeiten ginen hemen. Zoriona mutila, kadete mailako Trontzan hirugarren txapeldunak izan zeate gaurkoan, nola ikusi dezu zuen burua plazan?
Ongi, ni bueno, ni esko dut ongi, ez? Bai, gogorra izan da, baina ongi moldatu gara. Altxasutik gatoz eta entrenatzaileak esan zigunea parte hartu nahi genuen eta gu baietz esan genion. Eta orain arte, bueno, ba, gogorra entrenatzen ibili gara. Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du.